Kaixo ikusentzule zareten guztioi eta ongi etorri Xistera txapelketaren edizio berri honetara. Aurtengoan ugaren Xistera txapelketa honetan 14 jardunaldi bizi ahal izango ditugu gaur hasi eta abendua bitartean. 14 jardunaldi edo 14 final. Abenduaren 15ean txapelketako finalerdiak biziko dira eta final handia abenduaren 22an jokatuko da. Jakin badakizuenez, Xistera egitasmoaren nahia da Euskal Herritik edo hobeto esan da, Euskal Herriko sexta punta sale eta jokalariek eskoletan bizi dutenaz aparte nolabaiteko pizgarri bat edukitzea lehiaketa estiloan eta pixkanaka hasten ari den txapelketa bada ere, dagoeneko gauza handia da, 14 jardunaldiko lehiaketa batetaz gozatu ahal izatea. Aurtengo hasi gainera, puntisten unibertsitatean hasiko da, Markina Xeminin hasiko da, hain zuzen ere, bertako torneoarekin. Eta ez dakit, Markina alde honetan mitorik egon badagoen, baina egotekotan ziur aski horietako bat Feliz Espilla puntista handia izango da, gurekin edituranetan bidelagun izango duguna. Kaixo Feliz, arratsaldeon, ongi etorri eta lehenengo eta behin eskerrik asko gurekin izateagatik. Ez da, eskerrik. Beste demoraldi bat, disfrutatzeko gogoz? Bai, ja hirugarren urtia, ez da, posik. Ez da berri do, jente gehiago, beste lehiaketa bat, interjaio badakau bitxartean, posik. Eta ezer baino lehen, partidua hasi delako, jokalariak aurkeztuko ditugu. Aurrelaria eta Gorriz, gaurkoan Iker Ribarluzea izango dugu, hemengoa, bertakoa, ez da, Markinakoa. 2006an gazteen Xistera zirkuituko bigarrena gelditu zen mutrikun, eta iaz txapelduna izan zen, beraz, maila politeko pilotaria da. Bai, gaztetan, oso ondo pasan urtien ibili izan, eta urtean, ikusi da, lehenengo jokatu daunen, oso ondo jokatu daula, eta hor dago finalian. Eta, gaurkoan bikotekide izango duena, taldekide bat, edo klubeko lagun bat behintzat, Julen Goitiandia izango baita bere atzelaria, ez da? Bai. Pasan urtean da, aurrien jokatuan, nik usten dut, erabaki berak atzien hobeto biliko zala, eta, lehenengo aldiz jokatzen dauna atzien, da, finala aiego da, así que, erabaki ona hartu dau atzien jokatzea. Pausuz pauso egon behar dela, baina honek pausuak askar eman ditula? Bai, urtietan beti aurrien jokatu eran, da atzera pasau eran, igual pelota beharretzo botera, han aurrien askar ebili bizar pelotak hain bizkor tortzen da nien, ez da izaten erretza sartzea, eta berak bizkat arazuk egutxe igual bizkar ditxua aurrien atzien baino, eta kusiko dugu zena montatzen da. Lehenengoan, bementzet, ikusten dena oso ondo jokatu ban. Eta urdinekin jartzearen edo urdineri buruz ere hitz egitearen, aurrelaria, Aitzol Gaiate Beitia izango da, Lekeitioko Akarregi klubekoa, bera Mendexako pelotari izan arren Lekeitioko taldearekin jokatzen du, eta bere atzelaria, atzelari gaztea bai, danetan gazteena, baina atzelaria handia, Bizkaiko herriarteko txapeldun irten baita orain dela gutxi, eta gazte mailako Xisterako zirkuito txapeldun izan zelako iaz. Pasan urtean, bai. Daniel Mandiolaz hitz egiten ari gara, ez dakit, Mandiola futbol entrenantzailearekin zer ikusi daukan? Ez. Mandiola, hemen beste herri bada, hemen egoixen Iturreta, da orkua da, beran eitxe. Eta bestia, beran ama, Goiogana. Zestalaria, haren alaba. Da nire emaztea Goiogana, hori nire jo badia. Osea, familian dana? Baita, bai Daniel, da bai, Julen Goitiandia ere bai. Beitu. Orduan, familia artekoen lehia izango du gaurkoan, hementxe ikusten dizue pantailan Daniel Mandiola, eta, iaz sekulako denboraldia egin zuen, ez da? Oso ondo. Hasieratik gor jokatuan, eta, gaur egunean gazteentan ikusitzea, nik usten dut maila oso ona jokatzen dagoela. Ikusiko dugu guztan, hemendik aurra, beti kontrario gehiago ngodia, urtetik urta jentia pilak pintzen dugu, eta hobeto jokatuko dugu sistema kinielak eta hori, eta ikusiko dugu, zeitzen dagoen urtean,
Ja, urten irazten bada, bueno, beste maila bat epinimikoago. Bueno, gaizki ez da hasi behintzat. Ondo. Hasi iazkoari jarraituz hasi da, ez? Aurten ere, lehenengoko finalean, tak, hortxe dagoelako, ez? Bai, eta, bueno, esan dut zuten, ez da, hor maila, ni usten dut, atzelari igual honen azpada, honen taiku bentzat. Beno, gogoratu behar da, gaurko Markina Semingo txapelketako edo torneoko final honetan egoteko aurreko astean lehian ibili zirela hemen, hainbat pilotari kiniela formatuan, eta irabazle suertatu zirenak ditugula gaurkoan finalean, oroigarria eta puntuen bila, ezta? Bai, hori da, ezta. Hemen midana da puntuken jarretxu jogatzen duzu makotxian, tantu gehi bentzat, eta zehorrek tantuek azkenien puntu bat dira. Eta ja behin lau bost txapelketa jokatzen dinean, ikusi biko da. Bueno, oraingoz, lehia estua, ara, hortxe oso dejada polita egin duena Iker Ibarluzeak, oso ondo harrapatu du pilota eta ideiak garbi dituela, ez? Bai, nik usten du pizkate saki eta eran niko... Bai, ez duela asmatu agian, ez? Bueno, asmatu ez da, gero korrik hasi orduko, niko lasei junda ez da, pentsau jugadai botako txaniko, ze normalien Iker Ibarluzea ez da rematatzaia handia, ordu ez da pentsau rematako edo honik eta pizkate lasei junda, baina gero berandu aieu da. Hemen beste kirol batzuetan bezala, eskautina edo egoten dela, ez? Batak besteari ondo estudiatu, nola jokatzen duen eta horren arabera ere zu jokatu. Bai, hori da, eta gero Iker da bai zera, zan da, urdine. Bai, Julen, Aitzol. Exactamente hori, Aitzol, ostiraletan sarri jokatzen da elkarren kontra hemen, bai, da horren bat abestie berzeutzen di horrek, Claro. Horrek ere, erraztasunak alde batetik, lasaitasun puntu bat ematen dizulako jokatzerako orduan, baina bestea ezagutzen duzun heinean, tanto egitea ere zailagoa izaten da? Bai, hori gaitxik, ezatzuten zaki eta da honen, normali Ikerrek ez da rematetan horre beste, eta lasai, bizkat hartu ez da junkorrik, ze normalien zaki eta temozut, arruelari segartzen badau, ja, zaki ateaz batera, korrik hasi nizu aurrea, bizkat kubritzeko ez da, segutako dauen. Eta bizkal lasai hartu dut, hori gaitxiz da llegau. Beno, oraingoz markagailuan 3 eta 4 eta egurrean ari direla hemen pelotariak, orain ere erreboteraino bialdu du pilota Aitzol Gaiate Beitiak, eta hor ondo moztuta, bikain moztu du, eta, txalo txiki batzuk, baina txalo batzuk eraman dituela, Bai, iarrietza, bota dagoenean iarrietza zantutena, alkaraz jokatzen dagoenean, bata bestiek itxigura bera ze botako dagoen da. Hortxe ikusi dugu, eskubi esker, nola jongo otedan, eta azkenean ezin, ez da? Bai, baina esker horma ikutu dagoenean, beti arrazu izaten da esker horma bota eskero, beti hortik urten itzen dago eskero, ostontzin laban itzen dago, eta orduan ez da izaten erratza horre pelotok sartzie. Gorriak aurretik 3, markatu, urdinak aurretik 3 eta 5, eta oraingoan gora bialdu Danele Mandiolak, eta beraz, 4. tantoa gorrientzat, eta, gogoratu behar da baita ere ikusentzulei, profesionaletan, normalean partidak 35 tantotara egiten direla, zenituztela, zuek ere bai, ez da? Bai, 35 orduan profesionalak jokatzen honek gero eta gehiago jokatzen dago set estiloan, ez? Estiloa, igual pasatzen dana da, bai, 35 jokatzen duzunin, igual bentaja hartzen duzunin, Bai, partida pixkat desitxuratu egiten dela partida, ez da? 15, igual lehenengo zeta galtzen duzu, baina gero ostabe, pesien ez teza da, ostabe ez da 15, eta, beste, zaten zu, aurrako galdu, baina ingoan, azten harin da, askotan gainabe, pasan urtien pasauzan da, gehienetan, biharren zeta irazten dagoena, 3. irazten dagoela. Igual, berotuta dagoen seinale agian, ez? Bai, da gero, igual lasai... Konfiantza ere bai, ez? Bai, gero lasaitzeza igual lengua irazten dozunin da, lasaitzeza bizkat, eta bestiak jokatu bidaue galdo iroazi, aportoa esaten dana. Eta orduan, irazten dagoen, biharren zeta irazten dagoenean, bestia ja nervioso patatzen dira, da 3 irazten dago. Así que nik usten dut pilak hori, lehenengo zeta eta biharna zeta jokatu bidan bardin intensidade bardinekin, ostontzin askotan gero hori pasten da, galdu. Orain
Aitzo gaiate behitia, alegindu da horre bi paretak emanez, baina ondo, Iker Ibarruzeak ondo asmatu dio, eta gero moztu egin du pilota, eta tanto ona atera du berriz ere gorrientzat, eta berriz ere markagailua pilpilean, ez da, 5 eta 6, Bai. urdinak aurretik, baina ikusten da hemen ez da la inor baino gehiago, Ez, hemen ikusten da, on bardintasuna dagoela, azken lehenengo zeta, normalian askotan faio geixa itzen da, nervioso, bizkat asentau arte, da, biharren zetarako, badakize euren lekuen undagoan, eta zela jokatu bidan, askoz bogetua jokatzen da normalien. Horre ikusi dugu Iker Ibarruzeak utxe egin duela, eta beste tanto bat eman die urdinei, eta oraingoan ere, errebotetik zetorren pilota hori ezin eraman, horre, etzen erraxa, ze nahiko behian etorri da, ez? Bai, berak usten dago baino gitxia urten dago, normali hori baino gitxia urten biban, pizkate lento, pizkate ez da horatento mide askotan. Rebotin batez be, pelotia sumizu, askotan eroten da, honea ino torri bideu eta geldi goten didez. Pelotia jomizu, lasai jomizu, zain. Zain, baina korrik hasi, pelotiaz batera, eta torri bizu eta rebotietako. Zubote maza geldik, eta bizkan mosten da, eta ezin duzu ailegau. Hainka geldizaz, hainka movimentu nomi dago. Bizkan mostxua gatu, da torri korrike, pelotiaz batera, rebotietan ondo. Eta goratu behar da, hemen egundoko abiadan juten da la pilota. Claro, hori da. Ez dakit zenbatean dagoen errekorra, gainera puntista batek egin zuen Miami orain dela... Nori jo be. Zeure jo, bai. Behitu. Nik irudiak ikusi ditut, ez dakit telebistan edo ikusi ditudan, baina ez nik gogoratzen orain... Ibon Aldazabal. Ibon Aldazabal izan zen. 300 bat o 302, ez da izan badiran. Hortako indarra behar dela, Eta gero mutin handia da, bat laro eta mauz dauka, eta palanka, eta gogor joten du, errebesakin oso gogor joten du. Eta, rekorra induen. Hori geldituko dela hortan bertzat. Handauka, Guinnessen sartu daue, motzeia trofeo hori, Guinneskua, eta, familia entzako beste trofeo bat orduan? Beste bat, hori da. Eta hemen bitartean, gogorradi aleian, hortxe Mandiolak hartu du. Eta atzeraino, errebotean, Ikerrek zer egiten duen. Ondo moztu eta zail jarri dio hor esker pareta hortan, baina nik uste akats gehiago egon dela Danelen partetik, ez? Danel bizkorra junda petzau erratza dukela, baina eskerro ma sartu jako pelotei. Esko bat azunda, ikusten duzu normali eskubizek izumbiza errebesakin. Eta nire usten da igual pentsado urten ningo dagoela eskerro matik eta ez da urten barrure iotza eta eskan esko bat utz. Urdinak nagusi direla, baina horrengoan gorrintzat tantoa. Eta badoa, Iker. Etxeko mutila. Sakearekin. Etxekoak irurak. Iru, bai. Kantxan iru. Hau ere Markinako klubaren ere gauza handia izango da, ez? Finalean etxeko iru mutil ikustea, ez da? Bai. Markina bauka zera gazte pilo bat dauke eta, normala da, ez da? Markina klubak oso ondo dabil, daugez gazte pilo bat, eta gustora da bize, eta... Tradizio handia dago, Markinan, puntistekin eta zestapuntarekin, eta lana ere franko egiten dela, ez? Asko itzen da, pasan urtean da, sistera urtean dauenetik, gaztiek pilo bat sartu dira umiak eta horre jarraitze dago. Gaur gu arratsaldeko 5:00 etorri gara, hemen unibertsitate frontoi honetara, eta dagoeneko, ez dakit, 6-7 urteko aurrak, hemen zeuden euren xistera eta pilotekin, eta lanean, eta partida batzuk ikusteko aukera izan ditugu, eta horrek ere, herrian nolabaiteko, ez dakit, pizgarri puntu bat ematen duela, bai. Ze urtietan nahiko geldik onda, eta, xistera dela eta ez dela, umiek eta oso posi daude, eta
pila bat apuntau dira, horretan 8-9 urtekoak, da orduan, bueno, hori hona, ez da posgarri zea, bueno, barri do, pizkate zesta punta, gora eitzen duen, ez da. Bai, urteetan zesta punta, bueno, garrantzia handiko kirola izan da, ez bakarrik Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo ere bai, Miamin eta beste hainbat lekutan, ez da, eta mundu osoan, ez? Bai, bueno, Filipinetan eta ere jokatzen zuen, ez da? Bai, eta Venezuelan, ez da inun, de Brasil, da... Claro, niztote zeutu, baina oindala urte pilo bat, bai, hor dago mapa mundi hor dago bat, eta hor dago ikusten dena ze herri, o ze ciudade, o ze... Bai, iritan zegoen frontoia, ez da? Bai. Asia eta, bueno, Asia, Europan, Ameriketan, da nien. Bueno, eta orain, pixkat beherakada izan baldin badu ere, ikusten da, Xistera proiektu honekin, pixkanaka baldin bada ere, gorutzako joera hori ikusten da, ez? Bai, eta, bueno, gaina be, garrantzitsu da umiek eoti, ez da? Ze umik espadaz, etorkizunik ez dago. Etorkizunik ez dago, así que, proiektu hori haitsi da, ez da? Xistera da, umia pixkate atera, eta... Bai, eskoletan lan egin gehien bat, ez? Eta eskoletara erakarri ere bai umeak, ez? Bai, hori da. Bueno, bien bitartean, hemen lehenengo setean, Gazte mailako partida eder honetan, 7 eta 12 urdinak aurretik, baina ezin direla lokartu, eta naiz eta lehen, seteko lehen puntua eraman ere, lehen Felixek aipatu bezala, goiko txapa. Oiko txapan eman du oraingoan. Bueno, badoiz, ja berotu di bizkat, eta ja badoiz euren joku itzen, ez da, nik hasieratik bizkat urriñek gustatzen pareja moduen, doa kompletua ero, eta esan duzun ez da, Danele igual atzelarik gazten, eta igual honen eta ikusengo da, eta Aitzole oso ondo aurrien jokatzen dago. Eta, bueno, momentu honetan, ondo jokatzen da bizera bat ez eta honek ikusiko dugu, gero reazina izan ikusten dagoen gorriziek, biharren zetian bentzet, honi ikusten da, Zazpita, 14garrena, bueno, biharren zeta ozta, pesien hasten dira, eta berriz ere gutxetik hasten zaren momentuan, aukera berdintxua da, eskazu irabazteko, ez da? Hori da. Beno, txaloak, Aitzolentzat, pasa, bai, luze. Bueno. Kontu zeukibida hori, sake batera izen edan kontu zeukibida. Horre, bizkate altura asko ematen madezu, pasa izen da, kontu zeukibida. Afizionatu garenok frontoia juten garenean eta raketarekin eta juten garenean, beti bisaketara jokatzen dugu bada espadan, hemen ez dakate aukera hori, Ez, bueno, lehena bisaketa jokatzen asko, baina gero denpori begaldu itzen da, azkenean ja, pizka zentrala, gero, lehenengo sakia, normalien askotan luze itzen daue. Nezeten daue, igual, zeite, erdire, zazpire, horrela izestizela sartu zintatu ingotzela, eta orduan, pizkate, hori, zake bat aipin izkero, pizka zentraua eta ondo atabiko da. Beno, lehenengo zeta amaitu da 8 eta 15-koarekin, hor egundokoa eman dio Aitzoleke atzera, eta, beno, horre atzeko paretan eman eta gero alegindu da. Bai, nik usten dute... Iker, baina Ikerrek ez du asmatu. Nik usten dute horma biku eta jundala robotien tanto itxekun, baina ez da basmo, kanpora urtetza eta bestikin dago tanto. Hor ikusten ari gara, momenturik politenak edo momentu honenetako batzuk lehenengo set honetakoak, eta, egia da orain berriz ere gutxetik azten direla, baina urdinek euren nagusitasuna erakutsi dute lehen partidan, ez? Eta agian gorriek badakite hilala bizi jokatu behar dutela, baina pixkat urduritasun puntu hori ere nabarituko dute, ez? Hone ikusiko urdine zeran urteten dago neurek bera, ez da? Esatzutena, askotan lehenengo zetario ez dizun, hori lasaitasun eukutxezu biharren zetien, eta ez da hona. Homi da, biharren zetien, lehenengo zetien bezala, konzentrauta, eta biseten amaitzea, ez da, zostotzen irugarren horten danien,
ja bizkat suerte izaten da. Hirugarrena gainera puntu gutxitara da, Bai, eta bostera, eta... Beno urdinak hasi dira sakearekin, hortxe, airez, ondo hartu du Iker Ibarruzeak, Iker Ibarruzeak orain, barkatu, lehen Aitzol Gaiete betia zen, moztu, bikain, hori eramatea oso zaila izango da, ba? Bai, gero efektu hartzen dau. Ezker horma ikutzen dago nien, sekulo ez dau berdin urtetzen. Orduan, ekartzen dago veloziadiaz, bizkaetoteza, urrintxuaz, larri urtetzen bada, igual, hainkan joleik etzu pelota hori, eta bizkaetu ikusten zu, bizkaetu luze, por si acaso, bizkaet gaitxua urtetzen bada, hainkan joleik orduan, beti presto mi da. Eta zenbat eta luze gaugo jarri, orduan eta zailago eramateko? Hori da, claro. Enoa, bigarren tantoa, orain ere... Urdin, eta urdinak, ez erroparitzeko ez daudela ematen du, Bai. Horre, ja... Zuk aipatu duzu, hasieratik bikote urdina asko gustatzen zitzaizula. Bai, pareja moduan, bai. Ondo, Danelek airean hartu du, bikain Ikerrek orain paretara igota, eta berriz ere gorrientzako aukera emanaian. Hemen, abitabiamentua ekarri digute eta eskertzekoa da. Bai. Beti zen da eskertzeko hori. Bueno, eta gutxika, oraindik ere jendea sartzeko egongo da, baina batez ere, bigarren partidorako, jende gehiago etorriko da seguruenik, baina itxura hartzen hasi da, frontoia, Bai, galdiro, jentia etortzen dut da, lehenengo baskaldu, lasai, siesta, eta gero jentia eta hartzen da etortzen. Hemen San Pedroak ere ospatzen dituzue? Ez, Markinen ez. Ondo, Ikerrek ondo eraman du, laguntza emanez, eta berriz ere, beste behin Aitzolek, eta ez dakit aserretu egin den Aitzole edo zer gertatu den, aurrenekoan ez duelako asmatu tanto egiteko edo, baina fintzat tantoa berea izan da. Bai, nik uste dut Ikerrekin dagoela, berak ez da hain ondo bota, ez da ondo moztuz, eskure botatza, hor pasak Ikerre ez da usartu, horre eskunik idau. Horregatik amorroa, ez? Bai, ez da hain ondo bota, horre normalien zabalien hartzen duzunein horre tanto emizu, esker horma botan, esker horma jundizela, asko joten modu esker hormatik, eskure etortzen da, horre beti dukubida, amaiari esker horman, mosten da ni. Pasatzen utzi du Aitzolek orain, eta tanto hau gorrientzat, nik uste Daniel bera ere despistatu egin duela pixkat. Esan dut sartzeko, da bestik, alegin du da hor, alegin du da sartzea, baina ez da sartu. Uste, ikutu dutza, zepaiek falta motza. Bale. Ni pasatzen utzi duelakoan hasiera batean hori iruditu zait, baina gero errepikapenean ikusten zen pixkat ukitu egin duela, ez? Bai, epaia, esan dutzen sartzeko, normalien hori pasatzen da, igual atzelari espaduk ondo kolokaute bitzenduako, igual ganetik pasako txala pelota hori, sartzeko aldan moduan, eta orduan besti alegin du da, baina ez da kolokaute eta kututza. Zet honetako lehen tantoa gorrientzat, eta Ikerrek atera du, sakea, baina urdinak nagusitzen ari direla, eta ez dakit, Daniel ondo ari da, orain ez du asmatu, Daniel ondo ari da, baina nik goraipatuko nuke oraingoz bintzat Aitzolen partida, Aitzole nagusitzen ari delako aurreko kuadro horietan, ez? Bai, Aitzolek bai, pizkat espada be, Ikerre pino gehitxua joatzen dau, aurrien. Veteranua, bestia baino, eta orduan, esperientzia gehitxua dugu, eta... Ez dugu aipatu, baina Aitzol Gaiete behitia 82koa da, beraz 26 bat urte ditu, 25, 26 urte,
eta Iker berriz, 20 urte eskasean dago, ez? 98ko baita, ez? Hori atxik, esperientzia, horre 6 urtean baduko, aitzolek, eta orduan beti beteran hori zeneran, beti jakina geixia, ez da, kantxan egoneran, Bueno, gorriak utxetan lau hasi direla, baina dagoeneko 3 tantu jarraian, eta horrek konfiantza pixkat emango die, ez? Partidan sartu eta, haizu, hemen gaude esateko behintzat, ez? Bai, eta, bueno, pelota aldatu daue, gorriziek moteltxua bat daue, eta ikusten dago hobetua da bizela. Urdine, pelota bizio bat daue. Bai, horre zenbat eta indar gehiago edo, ez dakit, zuk ni baino askoz gehiago dakizu honetaz, baina adibidez Danelek daukan indarrarekin, zenbat eta pilota biziagoa eduki, askoz ere zailagoa izango da besteentzat pilota hori hartzeko, ez? Hori da, berozia ondizio motutza eta orduan hobetu jogatzen eta bai errebotin bai. Da orduan pelota motelaz bestiei denpora geixia motutza peloti sartzeko eta orduan juten dira geixia pelote eure berozia dian tantu baino. Eta hemen trukoak egongo direla, baina nork aukeratzen ditu pelotak, atzekoak edo aurrekoak? Hori depende. Inoiz, ikusten madezu, igual geizki da biela pelota bizia, atzera izan nahi zen obera ikusta, igual bizia jogatzie, baina azkenean izketan eitzen da, eta pentsetzen da, bueno, ze modute, zein gau bizizia, motela, nire nizia bizizia eta nizia motela. Azkenean berbain bikotea ere badirela erakutsi beharko dute horretan, ez? Eta harreman hori ere sendotzeko balioko du, ez? Bai, biziek normalien igual hasi orduko, badakizu igual jutat, pelota bizia jogatuko o motela jogatuko. Baina gero partidu jokatu ala ikustezu, ez da bizain ondo, aldatu itxuzu, beste pelota batak jogatzezu. Da igual ez da aldatzen zebe, baina bueno, alegintzuza pizkate joku aldatzen. Hortxe, biak parean, bai aurrelari eta bai atzelaria, Urdinen partetik. Aitzol eta Danel. Bueno, lehenengoan ezi, baina bigarrenean ondo eramandu. Bai. Baina hor Danel egurrean dabil orain. Ara, akatsa. Julen ikusten da, hobetua da bil. Lehenengo setin niku ondo bilea, baina biharren setian hobetua da hil. Hori biztot Iker Ibarluzeak pizkala hundin bitzala Juleni atzetik reboti batzuk eta utzekin dauenak horrek rebotiok erunin bidaue. Hani biztot hone Julen hobetua da biela. Horre, elkarren artean hitz egitea oso garrantzitsua izango da, ez? Beti. Horre pareja bezala, bikote bezala, horre berroen bide beti. Sarri. Normalien gainabe, atzelarizek ikusten da joku gisa aurrelarizek baino. Atzelarizek anatzetik hobetua... Ara! Ondo bota da, lurrera? Bai, ondo, oso ondo. Oso ondo, ni bintzat hemen zuzen-zuzenean ikusi dudanean, iruditu zaitu oso ondo egin duela, baina azkeneko momentuan gora joan zaio. Bai, baina ondo, etzun da, bitxu. Hortxe, oso ondo etzan da, Oso ondo. Hori, gesto tekniko horiek asko praktikatu beharko direla entrenamentuetan, Hori lurra jutia hori ez da ona, Lurra jutia ez da ona. Hori eitzen duzu, ez da guzuni beste eukerei, ongo moduan, junin bida, baina hori korputzantzako eta azkenin mokorrak eta hori ez da ez eta ona. Hori, futboleko atezainak eta bezala, ez? Bai. Futboleko atezainak eta asko kamaitzen dute mokorrarekin eta gaizki. Da, gero aparte, han bedarra eta bizkat amortigo ingo da, baina hemen hori ez da... Hori gogorra da. Beno, 5 eta 7, baina gorriak bizirik mantendu nahi dutela. Oso ondo da bize, Oso ondo, partidu... Ondo orain Iker. Partidu polita ikusten ari gara, Bai. Ja, berotuta, berren zetian normalien askoz hobeto. Fallo horrengoan. Bai. Hor ikusi du, edo airez eramaten dute, edo ezin eraman, ez? Eta alegindu da, baina...
Bai, goiz amarrien ekuidau, ez da izen pelota erratza, hori nahiko gatxa izen da, ikusten zu, ja, saltoka eta oso zaila. Baina hor ikusten zuen, agian gero berutza zetorrela eta errebotean jo eskero ezingo zutela... Hori da. Ostotzin eskatuko zen, zango zen lagateko aurrelariziek hori. Aurrera aire, hor entzun da, bikain Danele nola esan dion, Aitzoli, baina... Bai, pizka berandu ibili Aitzol, hor momentu horretan, peloti pauso bat aurrera txio mazan nahi dukoan, baina... Hortxe egin dio... Ikuste zu, pauso bat emoan nahi dezaukan, baina... Batzuk... Hor justu botea eman dio eta ordu bai dela zaila eramateko, ez da? Bai, inoz sartzen da pelota horre, baina kartena velozia ez da izten ertza. Errebotera, ondo Aitzol, bikain orain Ikerrek, bikaina, oso bolila. Ondo. Eta hori bide aurrelariziek, ikusten da nien bestiek, rebotiek justuen ikusten da ja, atzera bota dago nien, bueno, ez da hor bina, atzera bota dago nien, ikusten da nien beste aurrelarizie, hor amarra, o behatzi doira, justuen erun bide aurrela rebotien, hor presto onbida beste aurrien, eta hartu eta errematau. Horuntxe errematau. Bueno, horrengoan Iker presioen eta asmatu egin du, baina sakean utxe egin du. Pena, Pena. Eunetik utxera pasa dela, ez? Momentu bakarrian, ez? Bai, da, betza, hor laute utza zidira, ondo jokatzen da bize gorri xepe bai, gero eta astua doiz eta momentu honetan zazpite sortzi junera, hori zili ez da emir. Hor, sakia eta eran bizkate zentraltu hami da. Hori gaina buruaren ere ez da ona izango, horrelako tantu polit bat egin ondoren segituan akatsa egitea, eta bigarren akats bat jarraian. Biarna. Urdinei ez dut esango erregaloak ematen ari denik berak ez duelako nahi, baina akats horiek garesti ordainduko ditu agian, Bai. Da, claro, momentu honetan hasieran izaitema da, zozer, baina ama ustea danien horre zinuzu akatzekin. Ama ustea ez da lehen esaten ongaino, eta ama ustea partidua. Ama ustea horre omizu, presto omizu. Bai, marka joan motxa delako. Hori da. Aitzole, bik paretakoa. Ondo Ikerrek. Ara, erdira, eta ezin eraman. Bueno, horre, pilotak ez, ozer, arrara egin du edo? Pelota baino berak, usten dugu, ormabiko botata junda, eta ez da, ondo pelota igual ondo gatu barik onda zestuan, ustotza erdire. Beran asmoa da, ormabiko botata, hor junda bitxut, normal urten da. Hori ez da normala, hori... Ez. Nik uste akatxe egin du, bueno, akatxe edo utxe egin duela bere nahian, baina ondo ditu zaiola. Bai, hori da, Batzuetan horre eskupilotan eta eskapadak eta ikusten ditugu, eta horrelako bat izan da, ez? Hori da. Aitzoleke aire ez orain, eta, bueno, gorriak berotu direla, eta lehen urdinek zeukaten nagusitasun puntu hori aspalditxoan ez dugu ikusten. Eta urdinen tantoak gorrien akatsetatik datoz gehiago, ez da? Bai, oain irugarrena indauena, tantu behar indau, baina Ikerrek irugarrena. Zeake falta, gero beste bat, zeake resto uz, eta hon irugarrena. Baina erretzak, izan diak tanto erretzak, horrek normalien sartu mi dago. Beno, sortzian utzi dituzte lehenengo setean urdinek gorriak, orain ere sortzian daude gorriak, baina oraindik Danel Mandiola eta Aitzole Gaieti Beitiari beste lautantu gelitze zaizkie, eta gorriak hori ekidi nahian ibiliko dira, baina ara, beste bat. Laugarren akatsa, zazpigarren tantoa egin duenetik, laugarren akatsa Ikerrena, eta horrek balantza oso urdin jartzen du, ez? Claro, hor pelotok hori sartu mi da, ezan gaina ez dize pelota gatxeak horre pelotak sartzeko izan di. Bai, jurenek kanpora.
diusten igual zabalera bota eta jundala horlako bat igul. Hori, bai, ez dela erresa izango sisteran zabalera eta asmatzea gainera. Hor atzetik ez, baina igual 10 kuadrutik hartu eskero barru samarrian, zabaleti zabalea ez da ertza. Orduan, hor hartu eskero barru samarrian, eta ikusten badezu arruelarixe askotan sartzen dela barrura, orduan, igual ikusten badezu barrura doela, orduan bai. Botatzen badezu mia ondo, bota bizu, ez da zabalea bota eta erdire urten ez. Perfecto botatzen badezu, bai, baina ez da ertza, ez. Ez da hartza ondo urtetzi, botatzea bai. Hori da, botatzea, hortan nikoan. Bai, ondo egitea zaila izango dela. Ondo, oraingoan bai, asmatu duelakoan nengoen, baina Aitzolek ere bikain ikusi dio eta Juleni zail jarri, baina Julen ere bikain. Bai. Eta txapapera, horre arriskatu egin beharra zeukan, eta arriskatu egin da, baina ez zaio irten. Bai, hori da, normalien arriskaten dagoenak, gauzak, urtengo dau, behin urtengo da ondo, baina normalien ez da ondo urteten. Baina horrelako tantu diferentziarekin, zerbait bilatu behar da, ez? Bai, zozer, bai. Baina bera dabil horrek gutzok berakin dago, Julen nik gutziot ondo jokatu lehenengo zetabe, neko ondo ontzan eno izata amarra, baina ondo jokatu dago. Eta bihar zetan ikusten dut oso ondo gota, hola, aize zabaleku bota dagoena, zortzien, bera bilida ondo. Eta momento kritiko horre ja esan duzun ezagut, zazpina jundin, zazpi sortzi, ja lauro bostakatzin dago Ikerrek. Hala, zertan alegin duden orain. Hormabikua atzeatzetik. Bueno, bentaja daukalako. Eta amaitu nahi zuen, eta... Hori da, bentaja hori, aprobetxatu dut, ez da, bueno... Irten ezkeo tanto arrasan, baina... Bai, baina... Bueno, txapan eman du, eta, bueno, markagailuko lasaitasun horrek ematen dizun aukera da hori, ez da? Bai. Kanpora, hauere kanpora, eta bigarren akatsa jarraian, bentsat 10 tanto egin dituzte gorriek. Eta beste pare bat ezkero? Larri jarri, seguruenik. Hemen ez da erregalo bien zer, Oain nik usten dut niku behien hartu dau Aitzolek peloti horre behien da horre hortik normala da atzera botatzi. Han behien botati eta ondo botati kostaba ez da hartza. Sakea mot xamarra oraingoan Ikerrek. Danelek egundoko eman dio, Ikerrek, txapa goian, jarri du, eta justuan, eta hori ere ez dakit nahita egindakoa izan den, baina... Ez, nahita ez, alegindu dago, berdera aurrera frontiza botatzea, ze neko reboti asko urten dau, eta goiz amarrien hartu dago nien, alegindu dago, zozela, bentzet, ara frontiza ailegau dizela pelota hori. Txapa ganien justuan den dau, eta jaikiz ez da hain handu izeta, tanto. Amaika eta zuk esaten zenduna, Hemen erregalatzeko gutxi egon behar da. Bai. Atzera orain ere Ikerrek, txapa gainean. Ondo moztu, baina Iker ondo kokatuta zegoen. Ara, txapara eta 15. urdin eta beraz irabazle Aitzol Gaiatebetia eta Daniel Mandiola dugu bi set eta utza, baina hemen ere hor basekien, hor bukatu beharra dauka tantoa. Eta hortara joan da, Bai, baina hor zerak Julenek ezatza atzera botateko, ze Daniel niko aurrian onda. Ikusten badezu hartzen daune pelota hori, Daniel igual beratzi kuadrora junda, petzetan mostu ingo dagoela, eta hueku kide bat ziren. Julen ezatza atzera, baina, berak ez zeban entzungo, bai, edo bere ideia dagoeneko hor zeukan, eta... Jazta. Tamales ez du asmatu, eta 11ean gelditu dira urdinak. Orain segituan jakingo dugu, urdinak ez, gorriak barkatu, orain segituan jakingo dugu, bai Daniel eta bai Aitzol nola ikusi diren partidan, eta beraien gana joko dugu segituan.
Bueno, Aitzol, denboraldia hasteko modu ezin hobea. Bai, hazit, gana lehenengo alditze da isisteran parte hartzen dutena, Lekitxoko eskolik lehenengo bidar parte hartzen dau, eta, bueno, lagun honatu gaixotan hel, eta aprobetxain bir lehenengo aukeri. Danel, iaz, bueno, txapeldun izan zinan sisterako torneo honetan, eta aurten ere ezin hobeto hasi. Bai. Aurten aurreko urtin irabazitxe, baina aurten ez dugu gogoik agatzin gatzeko, eta aukerele kinilan asko kosteu jagun, bentaja hundixas irabazian lehenengo parejik, baina lortu gendun atzen finalizartzi, eta irabazti lortu. Eta partidua dago kizionez, lehenengoko setean, lehenengoko puntuan, nahiko nagusi izan zarete, batez be nik uste Aitzol Ikerrei tamaina ondo hartu diozula aurrean, eta agian ezagutzen dezue elkar, eta horrek bentaja apur bat eman dizu, ez? Bai, guk ekarri duen plantamentu izen da, biharra, eta atzeko zulora dana, eta errebotera alzan guztize. Da errebotin aire alzan hartu, errebote bueltan aire hartu, edo atzera barriro errematau. Bigarren puntuan, gorriak hobetoxeago ibili dira, nik uste berotu ere egin direla, eta arazo gehiago eduki dituzue, naiz eta Ikerrek nik uste horre faiotxo batzuk egin ditu, eta horrek zuei ere lasaitasuna emango zizuen, ez? Guk hasieratik eukigu pentsaute, gure joku izala errebotera bota, hortxe konturetu min algendu lehen, da bigarren setien peloti aldatu dabe, da Eurepe min eitzen hasi, eskumiaz jokatzen hasi da, Julen atzetik, da min asko eitzen hasi da, eta Eurepe tantu eitxe lortu da. Aitzol, esaten zen dune sisteran lehenengo aldize parte hartzen dezula, ez dakit, helburua zein dan? Helburua, beti irabazti da, hemen galtzera ez datorri inor. Aldanik eta kinela gehien irabazi, toketen dan lekura jun jokatu, eta zizegan abien da, bestelan betan bien. Bazuk iaz irabazi zen duen, aurten ere horretara joan zara, ez? Alegin hortxe gongo da, baina ez da erretza. Eskerrik asko bikote eta gaurkoa disfrutatu behintzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. Gazte mailakoen txapeldunekin izan gara, eta nagusien mailakoak ikusi ditugu dagoeneko kantxan daudela, berotza ariketak egiten, guk atxeden txiki bat hartuko dugu, eta partida hastear dagoela, zuekin izango gara berriz. Batzuetan, bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Sisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.sistera.eus.
Kaixo ikusentzule guztioi, berriz ere hemen gaude Markinako Unibertsitatean Xisterarekin eta Zestapuntarekin gozatzen. Bueno, horreneko partiduan urdinak nahiko nagusi ikusi ditugu, batez ere gorriek egindako akats bategatik, azten mailan. Oraingoan, Felix, seguruenik nagusien mailan parekotasun handiagoa ikusiko dugu, ez? Bai, nik usten dut, baietz. Azkenin nik usten dut kineletan Antxonek eta Irabazi ben, baina, esperientzia gisa daukelako bai, eta, nik usten dut maila horretan igual Antxon izango da honen azpada, honen teiku, eta beti irakusten da usta, beran zema jokatzen dauen. Jokalariak zeintzu diren aipatuko ditugu orain, gorrien aurrelaria Antxon Alberdi dugu, Berriatua klubekoa, kluben Euskal Ligako txapelduna aurten, eta, iaz adibidez, irabazle izan genuen Kabanillasen ere bai, eta, jokalari gaur egun handienetako bat Xistera txapelketa honetan. Eta atzelari lanetan Jon Ibarluzea, etxeko mutila ere bai. Bai. 1986an jaiotakoa, beraz hogeita bi urte, gaztetxoa. Bai, gaztea, da ondo da bil. Pasan urtien bai, Pasan urtien ondo bil zan. Finalera puntuazioen ez da egite, finalera jokatu esan aile gauzta. Uzet ez? Ez. Ontxe, petztana, ja, astu itxaz. Urte bat ibestera. Aizbeste normala. Baina, bakite niko aurrien ebilizala pasan urtien, eta ez daite lehenengo Mantzizido gatu bazan, ero Ibarluzea gatu bazan, ez dut uste. Suso gatu zan, parkatu. Ontxe, goratzena, Suso gatu zan lehenengo, eta gero honek jokatu ben semifinala motikun, biharrena, hirugarrena eta laugarrena gatu zinen jokatu ben kiniela bat jokatu ben, eta esan klasifikau, finalako. Goixiarrit Etxeberri, frantzesa iparraldeko. Etxeberri. Da horrek guztien gatu ziren finalako, eta irabazi ben, ero. Gorriak aipatu ditugu, urdinekin urdinak ere aipatu beharko ditugu, hortxe hala ere Antxonek bi pareta egin, eta Aron aipatu duzulen izketan, eta Aron gazteiztarra, Aron González de Matauko, hau, iaz kanpoan ibilitakoa da, Mexiko aldean ibilitakoa da, relampago torneoko txapelduna izan baitzen, hau ere, gaztea dugu, 89koa baita, 19 urte, baina, etorkizun handia espero zaiona, ez? Bai, fiziko oso ona duke, eta, ondio, gaztia da, honek bideuna da, partidu jokatzia, eta kiniera jokatzia, eta kontrario desberdina jokatzia, eta horta ja, bauke, aukera mejoretzeko, ezta? Eta bere atzelari lanetan, gaur iparraldeko mutila, gehienak bizkaitarrak ikusi ditugu gaurkoan hemen, baina badaude Gasteizko bat eta iparraldeko bat, Benoa Mandangaran, eta Bak Biarritze klubekoa da, Baionarra bera izatez, eta oraingoz, ez dakit Gasteizarrarekin izketa horretan ez den oraindik oso ondo konpondu edo zer, baina 3 eta gutxe, gorriak horretik. Bai, izan dut zuen, lehenengo zeta beti izaten da bolako, pizkate kontradizio zeutu, frontoia, nervizu, da hori, hone geldiro, jungo dia sentetan, da ziko di jokatzen. Baina Mandagaran erakutsi ban lehengo nein, da oso ondo jokatu ban, Ni asko guztu bat ementzet, Plaza librean ibiltzen dira asko iparraldean, eta hau plaza librean ibilitako txapelduna izan dakoa da, txapeldun orde izan dakoa da iaz, eta plaza librea jokatzeko ere behar da, Bai, hori haitxik honek iparraldeko danak plaza libren jokatuan errebesakin oso zuzen aukitzen daue. Plaza libren ez da, eskerroko hori bai, orduan beti zuzen motabida. Eta normalien iparraldeko jentik dana errebesa aukitzen daue kategoria.
Da honepo bai, ikusten da, zuzen ikusten dago, eta zelan postura oso ona. Bueno, kanpora joan zaio hau ere, horre ikusi dugu, sisteratik atera de momentuan, berak ere aurpegia ikusi du, etzela pilota egokia eta kanpora joan zaio, hor Zabalera joango zelakoan, esperantza txiki bat zeukan, baina... Bueno, ikusiko duzta. Bosteta utz, eta gutxika gorriak, lehenengo puntua gertu daukatela. Bueno, hasi ere da, etxen imiako bizkaten, kineretan aurrakuan jogatuen jokua erakutsiko da, galdiro, jungo die sartzen jokun, da, ia. Oso ondo Aronek, bikain moztu du. Aurrera joan da, berak ikusi du aurrera joan behar zela eta aire sartu eta bikain egin du, Ba, eta gero sartzen dagoen, zelan begitzen dagoen, hor ikusten da. Hor, huelta moten dago momentuan, ikusten dago kontradizio nun dagoen. Ikusi dago Antxon Zabala doela eta orduan barrura. Eta orduan barrura. Bai. Orduan barrura eta oso atzean zegoen Jon Ibarluzea kasu honetan eta bikain amaitu du. Eta amaitzearekin bat, pilota aldaketa. Bai, igual pelota hori jogatzen den ondana, bizgustora jogatzen ongo ziren euren guztoko zan izango, eta beste pelota aldaketa bat, baina bost da bado ize, eta hasieratik ikusi bideo, pelota hona zeunataten da pelotiaz, hobeto bada ize, o bestiaz konbeni bako, mina... Pasatzen utzi du Antxonek eta akatsa. Bai, hor ni iruditu zait Antxonek aire sartzeko modukoa zeukala, ez? Alegindu da, baina ez da llegau. Ezker makutu dagoenien pixkat zabaldu iako eta ez da llegau. Da gero horre atzelari ze presto amideu. Pelota barriz edanien motela hoten da. Orduan ez dutzu rebotera etago. Espada, honako fuera de serio, pelota bat oso bizize. Orduan horre atzelari ze presto amideu. Amaik kuadrun, pauso bat aurrera aiegetako pelota hori. Ezkan nik usten dute, zera Jon Ibarluzea pizkatu ondala lento. Bai, nik uste berak uste zuela, eramango zuela Antxonek, eta horrein esperoan gelditu dela, ez? Bai, ikusi da jundala pelotian bila Antxon, da zango igual sartu ingo dagoela, eta pizkat... Hala, eman dio, orain galanta eman dio, Aronek. Antxonek ala ere, lasaitasun asko zeraman du eta hor Benoatek akats. Bai, Mandagaranek ikusitza aurreko egunean, da gaur ikusitza, horre pelota bat ezaban galdu, zatekotan, baina gaur ikusten da igual, final bada, finalean tensiño hori, da nervioso hori, barrutik nahi erakutsi ez, azkenien hor barrunoten da. Eta ze pelota oso franko izen da hori sartzeko, eta berak atzeko zula botateko moduan. Beno, kontu, ez du asmatu, eta 6 eta 2 urdinak aurretik, eta beraz, gorriak pixkanaka esnatzen hasi direla bai, baina gorriak ez, urdinak barkau. Bai. Gaur, gorri eta urdinan artean, ametsak edukiko ditut. Hor, Aronek pelota franko, bikain amaitu du. Ondo. Ba, ikusten da urdin egoa pelota motetxua guazi pelota barrizia guazi baro betua da bizela, ez da. Hor, eman dio galanta, txapak gai gainean, eta hori eramatea... Bai, suertez, zestua epini dago, Antxonek sartzen bada, bien, sartzen bada, tanto, baina... Hori, pelota hori sartzea, milagro izango zen. Oraino ondo hartu du Antxonek, baina ez da atzean gelditu Aron eta berriz ere dominatzeko aukera. Bera. Oso zaila zen hori, ez? Bai, urten ezkero, txaloka gentia, baina ez da hortik 6-4 pasau, atzera pelota hortik dejada gotatean... 6-6 tantoko aldea daukasunean agian alegindu zaitezke horretan, ez? Baina... Konfiantzaz ikusten dugu Antxon eta hori ez da txarra. Ez da txarra, ez? Betxu, sortzitzi, baina atzera bat bota dago, Bai. Horre... Beroketa ariketa baino lehenago eta ikusi dugu hemen
armaietan hitz egiten, eta, bueno, bera ere oso mutil sanoa da, ez? Eta ikusten zitzaion gaur, bueno, puntu polita zeukala, eta gogotxu etorri dela, eta hori erakustera etorri da baita Antxon, ez? Antxonek beti, Antxonek esatzutena, ez da? Antxonek normalien, gaur egunien, aurrelarik esatzut, honen azpada, horren teiku da. Eta orduan, beren buruaz konfizantza onbizi gutxin da beti, normalien jokatzen da honien, da hori oso ona da. Bueno, oraingo 6-4 gorriak aurretik. Uzteko, esan dio Aronek, eta nik ez dakit, benuatentzat hobe esotesan. Arriba biako eskerroma eta ez da izan erratza pelota hori sartzia. Da pentsa da urale pelota hori urten ningo gala bastante, Arone rebotietako, baina Aroni betorriako eskerroma ostabe. Justo momentu horretan, bai. Pizka atrapa dau, ez da on prest, Pentsa da batzela izartuko gala eta ez da on prest, orduan kolokau barik onda eta ba. Komunikazio falta orduan. Bueno, komunikazio baino ni pestot momentu horretan atzela ize sartzeko esperantzi ukideu, baina ja eskerroma jugako nin, pentsa du balati, da berestion ez da on prest pelota hori. Pentsa du atzela di niko ondoiko gala sartzeko moduan. Bueno, 7-4. Opari gutxiago ikusten ari gara. Bai, bueno, ja beste nivela dauk, ez da beste urte batzu dugu ze, da, bueno. Eta beste esperientzia bat ere. Beste esperientzia, bai. Errebotera, Antxonek ondo eraman, ezin Aronek aire sartu, baina Benuatek bikain eman dio. Aire sartzera joan da, eta... Bai, ezke, pizkaten usten do, pelote iezin dagoela. Pauso bat aurra dago, da pelotik bajatu biharri dago iez, gorutzin dago. Goruntz. Bai. Hor batzuetan efektuak direla eta ez direla, ez da? Bai, da gero, humedadia dagoenia, beti guitzen dago pelotak, beti bardin iztitortzen. Eta esaten da, ez da, velozia hortan datorren peloti, ez duzu guitzen aukereik. Bueno, bi paretarekin alegindu da horre Aron, baina Antxonek asmatu egin dio, eta... Bueno, zuk hau egiten diazu, nik hau egingo dizut, eta tantoa bikaina. Antxonek hor hartzen da honien gitxi ekibuketen da. Ja bain pelota hor hartzen da honean gitxi ekibuketen da. Bikain egin dio horre txokora sartu du pilota, ez da? Bai. Antxone baki zehitzen dagoen. Eukileke egun eskaztxua o betotxua jokatzeko, baina zatzutan ez da, oso esperientzia handiko pelotari da. Oraingoan bai, asmatu du Aronek. Oraingoan bai. Bueno, hori ona da, ez da bihurtu. Ze batzuetan bihurtzezat ez duzu gutaten, baina ikusi da, barrido sartu daula sakia eta tanto indagoela, entzan bota indau, barrido bota dau, Bai. Eta hor ere, pixkat zai egon da, Antxonek zer egiten zuen, barrura egiten zuen edo ez? Nik usten du pelota ez daula, hori etxiz, pixkate gelitxu da, pixkat gelitxua nik usten du pelota, pixkate efektua, sotorri dala igual ez dago ondo gatu ez estan. Eta hori etxik denpora gelitxua indau, pelotik gatu dizen. Bueno, denbora hori aprobetxatu du bintzat Antxonen pausuak ikusteko eta ondo atera zaio. Bai. Oraingoan akatsa, oraingoan huts, Aronek, 10 eta 5 eta berriz ere Antxonek tanto egiten duenean bere pelota nahi du. Bai. Bueno, bera guztoko peloti bizkaten. Pilotako arauek dakaten abantaietako bat hori da, ez? Bai, normala da, eta esan duten lehen, igual askotan azteza pelota bat, nori be pelotan zesta zebil nazen nine, hori, pasazte partidutan igual pelota batekin hasi, eta igual pentsetan pelota horrek ondo komenia estela gustora hori, igual tantuak ez di jausten pelota, eta azkenin peloti aldatzezu. Igual motetxu haue, hobetu haibitxeza. Azkenien hori da, ez da, partidu nekutxezu aukeri pizkate... Ikusteko pizkate, ez? Da jagitzeko azkenin ze komeniatzun, ze pelota komeniatzun.
Bai, da, askotan ere zure eguna ere ez da berdin-berdina izaten, eta agian pilota aukeratzen dezunean, bueno, motesiago egongo naiz egongo, eta gero partida egunean topera zaude, eta azkarragoa nahi dituzu, ez? Bueno, ba, 3 akats jarraian orain Aronek, bai. Eta 12 eta 5 eta, bueno, ba, balantza oso urdin jartzen hasi dela set honetan. Bueno, nik uste dut Arone ja pizkat, hau set hori pizkat, hau... Galdutzat edo eman. Bai, nik uste dute, bai, ze sake horretan zeuken, ez da euki sartzeko, ez da izen sake erratza sartzeko hori. Ezker norma torri da, veloziadia, ez da hori, pelota hori normali lahan biluke, atzelari zei. Antxonek esan dio atzelariari berari usteko errebote lanetan. Eta Jonek kasu egin, Ibar luzeak. Eta berriz ere, Antxon dominatzen aurreko kuadro horietan. Aroni ikusten saio ala ere, jokoan sartzen denean badaukala txispa puntu bat, Ba, txispa handixe, bai arrebezakin da, bai eskumia da dana dauke. Orain ere, sekulako tanto egin du. Bai, oin, ba, faltako igual esperientzia hori, ez da, igual amendik... Erregulartasun puntu hori agian, ez? Hori partiduekin irabazten da? Bai, da, bueno, batzuk sekulo ez dago hartzen da beste batzuk, bai. Hori eskenean bakotxea ba ez daipa. Baina, bueno, mutile jatorra da eta mutile... Guztetako entzuti. Zozer esaten batzu, beti begiroten da eta... Ikasteko prest, orduan. Ikasteko prest, on. Igual, ez dut zaurtengo, o bai urtengo za, baina, bueno. Orain, Antxonek eman dio. Eman dio. Zuk erakutsiko diazu niri, esan dio, ez da? Bai, da Antxonei sakik entzen sortazu mina hundizeitzen dago, sakarrezko nor. Baina Antxon bezalako mutil garaia da, 2 metro eta 82 zentimetro dauzka, eta Antxon bezalako bate gainetik pasatzea ez da erresa izango, ez? Ez da erresa ez. Beno ba, gorriak bere seteko lehen puntuaren bila, 13 eta 6 aurretik. Aronek ondo hartu du hor, eta nola, eraman du Antxonek. Eta orain berari eman dio eta tantoa. Ez ba, Benoatek nola eraman duen hori. Eta hori bai, bikain, txaloak, eta tanto oso politia ikusi dugu, Bai. Ez que ez daipa, Antxone pentsado igual jaikibira hartu dagoela, ez daipa, protestetan nata, ez daipa, igual bota dagoenean, hori ez, bestia urrengokoa. Hor, bigarrenean hartu ote duen, bigarrenean hartu du, Bai, bigarrenean. Orain ikusi dugu eta Antxon protestan eta arrazoi osoz. Bai. Guk hasieran esan dugu nola eraman duen hori oso zaila zelako eta horretx ikusi dugu bigarren tantoan, bigarren botean eraman duela. Bai, bueno. Epai entzatere ez da arraza izaten, Ez da, bizkor jutenan peloti gaina, bueno. Ondo. Txoko-txokoan utzi du, Atzeko paletea, baina txoko-txokoan, Arrin bauta eta txula zoien hori pelota hori, oso ondo, Jonek. Bueno, gorrien tanto izan behar zena, urdinentzat izan da, eta gero gorriek esan dute, 14 egingo dugu. Eta Jon Ibarluzeak bikain bota du atzera, eta Txarloak orain, Antxonentzat, Antxon Alberdirentzat. Ni pentsatzen hasieran ondo harrapatu duela, horra irean saltoa emanez, baina... Bai, baina Aronek oso gor joten da pelotia, ez da erretza pelota hori, gatzi be, ze Aronek kriston abiaduri motza, velozia motza pelotia, demasa, errebesakin. Bai, eskumiaz baina errebesakin. Bai. Abiaduria, sekulako hartu du bintzat. Jonek atzera, eta Benoatek orain nengoan ere huts, eta lehenengo zeta gorri, 15 eta 8. Gazetan ere ikusi dugu, 15 eta 8, orduan urdinek irabazi dute, oraingoan gorriek 15 eta 8,
esango nuke Antxon, bueno, nagusi izan dela, aurreko kuadroetan Aronekiko, naiz eta Aronek, bueno, txispaso horiek ere eman dituen eta tanto politak egin, baina atzean ere nabarmen gorriak gainetik, ez? Bai. Jo Nibarrozea askoz bobeto dabil mandagara baino, da pelota asko galtzen ari mandagaran, ze pasan ezauten moduen aurreko kinieletan, pelota bat ezaban galdu, sartu ban, dana ondo jokatu ban ikusgarri. Eta gaur ikusten da igual, finala dalako oro, pelota asko galtzen, normalien galtzen ez da ona. Eta Antxo, bueno, bera mailan ez da. Ondo, aurrien, tantu gehitzen, pelota asko sartzen, da betiko moduan ez da. Hor ikusi dugu, tantu eder bat horkoan Aronek egin duena, baina moztu egin duenean, mostera joan denean, Aronek ikaragarriak eman ditu, pilota moztu eta txapagainean oso ondo utzita, abiadura bikainia emanez, hortxe Aronen beste tantu bat, baina zuk esan duzuna, Antxoni sakea espaldima diozu kentzen, Antxonek sekulako mina egiten du aurreko kuadroetan eta nabaritu eginda, agian Aroni falta zaiona saketan asmatzea da, pixka gehiago. Saketan gero aprobetxau pelota aurrien hartzen hori tanto etxeko, eta ondo dabil, ez da? Baina, sakia ez da kontu kibi dago, Antxonek saki txartu oso ondo ataten tanto asko itxen dago. Eta, bueno, otama ustea esan duten bezala, lehen aukera gizia guzo, baina ama ustea oso, bai. Akatxak oso garesti oraintzen dira, ez da? Bueno, baina ondo torten da hori, azkenien, zentrau misa gisa hondiuk. Sakiaz da danaz oso zentraute homisa. Ez duzu petza, otama ustea, beste aukera bat burungu niko dez. Hemen ez da aukerek, hemen homizu eunetik zentraute eta sakiaz, azierea, saki eta saki ondotaten. Bueno, hor ikusi dugu, Felix Zetaren aldekoa dela, orduan Zete estilo ontakoaren aldekoa zarela. Bueno, nik beti gustorua partidu izen da, ezta? Nagu jokatzi ez, aukeri moteste, bueno, fizikamente ondo mizu, hemen bai, baina han kontradizuk aukera gizia dukuzu zeutzeko, pelota gustorua jokatu, eta gauza asko. Hemen, indozune lehenengo zeta indozune esfuerzu dana, bentaja hori hartu duzune, azken zeta iduz, baina ez dutzu balitzo biharrenako. Hori amaitxu da, hon biharrenin, azteza 0-0. Orduan, ni zena beti, Erregularragoa, dieselagoa, maratu eba lantzesta, zuhartzen zu ritmo bat, eta partidu hortxe pam. Hemen ea da, pizkate, hau ea da, igual, 1 metro baino ez, baina igual 200 metroko lasterketa bat, ez? Bueno, lehenengo tantoa gorri junda ere baita Zeteko bigarren puntu honetan, izan ere, lehen aipatu dugun sake horiekin, oraingoan ere Antxon Alberdi ezin izan du gainditu Aronek, eta tantoa egin du bi paretakoa eginez, eta oraingoan ere bere maixutasuna erakutsi du Antxonek, ezta? Bai. Justo pausu indaue barrure Aronek eta ormabiku perfecto bototza. Bi eta huts eta gorriak sakera. Justuan barruan. Bai, jaikiz ez da ondo sakia eta eran Antxonen peina ondo bat da. Mandangaren gatzera. Baina Jon Ibarruzea oso seguru dago atzean, Oso seguru. Bai. Pasan urtien ondo jugatuan da urtean ondo dabil, Mutila hau pasan urtien iban salto txubet, tak, gorut, eta urtean manteni dutxin da, hori salto hori ondo dabil jugatzen. Bueno, lehenengo partidan, gazte mailako partidan, Bizkaitarrak izan ditugu nagusi, Bizkaitarren arteko tema izan delako, eta oraingoan ere, Bizkaitarrak nagusitzen ari direla. Momentos bai, Etxean jokatzearen aldea izango gote da? Bueno, gero aparte honek hemen
fronto honetan askotan jokatu da, ezta? Aronepe bai, bestiak ez, mandagananek ez, baina Aronepe ostiraletan askotan jokatzen da hemen partiduak, eta, bueno, baina Antxonek eta Jonek sarri jokatu da, bueno, pateaz be Jon, bertokoa da, berton ikusi dau. Fronto danak bardine izango dira, baina ez di azkenien, beti ikutzen dau zorzet ezberdine. Bai, neurriz berdinak, baina edo paretako zertxo baite desberdina da, edo lurreko zertxo baite desberdina da, eta azkenean moldatzea ere ondo etortzen dela, ez? Eta ikustean orden, ez? Bai. Eta fronto bakotxean gaina askotan egutzen dago eure pelotak. Eta eure pelota bizitzua, eunde 3 gramo, eunde 5, eunde 1 gramo, bueno, pelotape moldatzen di, zer frontotan jokatzen zuen, alaixi. Gaur ere ikasita jongo garela, etxera lotara. Bai, bueno, ez da izango, Durango jokatzen den are 52 metro dugez. Eta ez da jokatuko pelota bardinaz, garniken berrota mazazpi deukena. Horten di pelotak, Durangoko pelota batzu horten dit, garnikako beste batzuk eta markineko beste batzuk eta... Eta hori danak taldeko arduradunek eramango dute, ez? Talde bakoitzeko arduradunek edo frontoi bakoitzeko arduradunek edo sisterak berak egiten du. Ez, momentoz ez, hori urtietan da. Sistera oindala azkenengo 3 urten daula hori. Así que esaten abiena da, fronto bakotxea horrek eurek moldatzen di, pelotak eskatzen daue, bertan jokatzeko moduen, ez da? Antxonek moztu egin du, baina oso ondo, Aron horre sistera lusatuta. Oraingoan utx. Ondo epinitza, horrek estiz erretzak, goizamarrien jodau, goizien jodau, eskerroman zier, justo jausten horrek pelota. Askotan izaten da erretza, pelosia jatonen pelotie hori sartzeko, horrek erdi jausten etorten dine. Bai, ez dakizula nola etorriko zaizun, ez? Horrek jausten juten da, eta eskerrona hain arrimaute etorri da pelota hori. Da bertan, onda, esatekotan izan, baina ez da sartu. Horrengoan, motx amarre Antxon Alberdiren sakea. Hala, oso ondo orain, Aron, paretean. Bueno, aprobetxatuta, horre... Errebotean beko zuloan eman du, hala ere, Antxonek... Bai. Hemen Antxon ez da honek galtzia. Horrengoen goian. Bai. Epai ikusi do. Bai, Antxonek nahi da iruazti. Estoi aukereik emota iugarrez eta jokatzeko. Hor ikusten zaio. Gozez dagoela, Antxon. Alberdi. Iaz, denboraldi... Politaskoa egin zuen, finalerdietan egon zen baita Miruaitzen mutrikun jokatu zen kinielan, ez da? Bai, da... Ni ikusten egon finalien ongo zala, ze otea bostea zan, eta otalau zaukan, eta goxerrik eta zeuken meretzio. Eta ja ikusten zan, bueno, ja amaitxuko bala, baina, goxerrik bostanto jarraian eban, da iruazi, ben. Da eure justien finala eta finala iruazi. Baina aukera ondizio gibanan, otalau tantora, otabostea, tanto ba falta. Faltan, eta ezin da. Bi aldiz sartu ziren amaitzeko moduan, da zen, amaitxu. Eta goxarrik iben, bostanto jarraian, da... Eta finaleako. Baina normalean, Antxonek nik usten dut... Bai, denboraldi honetan ere goi aldean ibiliko den mutile. Horre ibiliko da. Eta esaltzuten azta, aukeri ba... Gauza bat ona esaten da hemen, sistema bat parte, beti iztoz jokatzen atzelari bataz. Karo, aldatu egiten dituzu ez? Bai, urteleik ez da, batekin bi aldiz jokatzea, baina normalien aldatu ez, sorteo izaten da, baina sarri urtetzen dut danak desberdinek. Igual, bostetik inoz urten da batekin jokatzi bi aldiz, baina hori... Hori beraientzat ere ona izango da, ikasten joaten direlako eta harremana
nola landu behar den, ez? Bata bestearekin, eta, bueno, azkenean partida hauek bikoteko partida dira, eta bikotean harremana sortze hori, beti berdinarekin egiten baldin badezu, asko erresagoa da, baina ikasten dabilen jentearentzat aldatzen joatea onena, ez? Bai, ni usten do baietz. Ze azkenin danekin ikisi bizo jogatzen, danen kontra ikisi bizo jogatzen. Bueno, pilota saia, eraman du Benotek oraingoan, erreboteko zuloan zegoen, eta altura desente zeukan pilota horrek, gaina hala ere aire zeraman. Orain bai, pasatzen utzi. Aronek zer egin duen. Ez dakit neitxe bota badau, ero urten edutza baina, tanto. Txaloak merezi zituen mintzat. Bai. Nik uste, egitera joan dela, Ez teipa, barrezka da, eta ez teipa. Nik usten dut, igurde jundala, bakarrik erutera pelota hori, baina, bueno. Antxonen aurpegiak esaten zer egiko duturen kontra, ez? Bai. Jonek, gora, eta seina dagoeneko, Bai. Pizka sartu dira, betiko, ez da biarriz eta beti zen da, normalien hobia guzta. Bai, eta hor ikusten da, hor hasiera ere gorria zela zirudien, baina, berotzen hasi direla ematen du. Benoat ere, pelota saiak eramaten hasi da, eta horrek Aroni ere konfiantza emango zion, nik uste, eta, partidan sartu direla, bete-betean urdinak, eta noski, lehen askotan aipatu dugun bezala, Barrure botata junda, Bai, nik uste baiet, baina gero pilota oso askar irten da sarera, ez da, eta... Bai, eskerruma ikutu da hor momentu, barrure jota junda, baina eskerruma ikutu da dute, suertezko tanto izen da hori be. Bueno, lehen be Aronena, igual, suertezko tanto izango zen, eta... Bueno, hemengoan buelta, ez da? Buelta, hori da. Jonek sake atera, Benotek atzera, eta errebotean, Ondo, reboteo do. Bai. Gola juteko puntuan egon da pelotari, Goiko pareta ikutzeko puntuan eskerrean. Hala ere. Eta kanpoan. Bai, justuan, Justuan txapa, kanpoko txapa horretan. Egurre da hori. Egurra, bai, egurra horretan. Bai. Baina nindotez, eurek ikusire garbi kanpora doela, baina nindot ikusire garbi, baina justuan, tanga. Bai, justuan, baina bai. Bai, asmatu. Bai, Antxonek sartzeko moduan aukri dago, baina ikusi dago kanpora zoela eta nahi dago. Bueno, berdindu dute urdinek partida, baina berriz ere gorriak distantzia jarri nahian, 8 eta 6 dira momentu honetan. Ezen errebote erresa hori, hala ere ondo eraman, baina, horre Franco hartzen duenean Aronek sekulakoak ematen dizkio, Ba, oso gor joten dago, da gaina be ondo, eskerroma joten dagoenean, hor zuzeni entorten ari, igual sartuko da, eskerroma joten dagoenean, hor ja, dificultadi izaten da eskerromia. Bai, horrek askartasuna ematen dio. Baina amaieri, ez? Sistada bezala ematen diolako, ez? Bai. Tantoa urdin izan da, beraz, Aronek atera du, baina Jonen erantzuna sakeari sekulakoa izan da, Bai, txula. Ara, behitu, non jarri duen, eta hori bai direla saiak eramateko. Hori posible da. Hori, haina ez da pape urten, Inoz joten dagoenean hori txula, igual goratxua joten badau, igual jaiki zitzen daute urteten dago pizka, baina horre pape ez da urten. Horre zainon da, Pikaina mandio, behinat mandangaranek, Bai, ondo. Kriston errebesa duka, mandangaren, lo pasa lehenengo setian ez da ebili ondo.
lehenengo setian ez da bili ondo, baina oain ikusten da askoz hobeto da biela. Bai, pixka berotu dela, ikusten da, eta... Bai, da... Itzegin egingo zutela eta lasai ere hartuko zutela bien artean, eta... Bai, bueno, aparte, lasaitu igule, lehenengo seta galdu, eta ono, jokatu mio, hone... Nebo sozare, iruazin mio partida hori, eta lasai. Ondo, orain, ondo, atzetik edorri eta Benoatek. Horre, Aronek... Osuz, ze pelota sartu dagoen ez da izan. Oso zaila, Esaten ari nintzen, Aronek kanpora egin behar izan duela, Antxonek oso erraz hartu delako pilota, eta gero askarri ibili da atzelaria, Bai, preston da. Hori, bideo atzelariziek ikusten da honien aurrelariziek, pixkat, ez da hola kolokauteo, bueno, zein du midagoela Zabala. Beitu, bikain orain. Orain goan ezin hain askarri etorri. Bai, da gero atzelariziek neko atzien onda, eta ondo bota dago, eta Antxone baki horrelako botaten, eta aurrelariziek zabaldu midago, ormabikoan esperoan, derriborrean zabaltzera jo beharra dauka. Eta hor atzelariaren lana egundokoa da, oso askar egin behar duelako aurrera, eta errebote zulan zaudenean, 6-7 kuadro aurrera egitea korrikan. Eta gero aparte, junda 3-4 aldiz aurrera atzera, eta orduan pixkat auspu bete itxen da. Ez da bardine lehenengo tantuetan izetia, oain biharren zeta da, eta... Horrek erakusten du gainera aurrera eta atzera asko egin behar izaten duenean atzelariak, gorriak dominatzen ari dela tantoa, ez da? Bai, eta gero aurrera eta atzera eta pelotia sartzen duzune eman emiago. Azken nire betiza korputza goten da tensioi, ez da? Bai botaten da, bai korrike. Horre... Nik ez dakit nahi eta joan den ematera horre iskinatxoan jartzera behintzat. Hori ez da normal, hori barrura botatzea junda, baina suertezko tantua. Arone pauso bat indau barrura, osta berri do, eta ikutu itza esker horma, eta ez da llegau. Hamar eta 8, gorriak aurretik, eta urdinak gerturatu diren bakoitzean. Berriz ere gorriak, hemen dominatzera pasatu behar dugu esan ez? Eta berriz ere, Antxonek tantoa egin, eta horre Aron, ez dakit, buruari bueltak ematen... Horre aukera, bakarra, zata, baina horre aukeri tanto amaitzeko, eta ez da oso, bota ormabiku, baina Antxonek jarritza nabotata doien, da erratzaio da. Eta hor hartzen da unien, hor normalien hor hartzen dana, tantutzen da. 11 eta 8. Gogoratu 15 dela bigarren zeta ere bai. Aurrenekoan 15 eta 8 gorriak garaie. Eta bigarren puntua irabazten baldin badute, gaurko irabazle nagusi izango direla. Bai. Bigarrena dagoeneko orain biarritzeko Benoat Mandangalanek ez duelako asmatu pilota hartzerakoan, ez? Nahiko, erratzea eukide hor sartzeko modua, baina korrik atzeruzun da eta deskonpensautan da. Ikusten da pelota honaz Antxonek eta Antxon gustora da biela, pelota bizixe da eta... Gero aparte atzelarize errebesak jokatzen dago eta txula zertet espadau, peloti asko urtetzen dago eta bera gustora jokatzen da. Zu eskatutza atzelarizai. Antxon gainetik kendu nahian dabiltza, baina... Eta tanto... Bai, bote itza. Zesta barruan. Zesta barruan bote egin dio eta... Ikusin da. Horre, Antxonek eskatu egin du, eta epaiak segituan esan dio baiet, eta... Kexurik ere ez dago, beraz... Nahiko garbia izan dela, esan dezakegu, ez? Bai.
Ni uste dut epaile berak ikusi behin dauela, eta atzuen eskatu dau, baina epaile atzeatxua ondat ikusi dau. Bai, eskaera beti instintiboa izaten da, ez? Jokalariaren eta ikusten duen zerbait erraroa, eskatzea beti instintiboa izaten da, ez? Ni na guztokua, nizto eskatzen. Nik sekulo ez dut eskatu igual begitxu bai epaileai, esaten haitxe, jaikisi, ez da, baina nik sekulo, eta ez dati guztetan, askotan igual ormabiku botatzen dagoen botatzen dago eta igual barruan jotzen dago eta bestiak igual eskua altzeten dago zerak kontrarizuk eta epaile instintu altza dagoelako igual ez da ikusi berak eta bestik eskatu dagoelako emon. Bai, epaileari presioa ematea da, ez? Hori da. Nolatan eraman duen hori? Baina, claro. Ama utzi dio pilota eta ez dakit nola eraman duen. Ni pentsatzen nuen Joni utziko ziola, Ibar Luzeari eramaten utziko ziola, baina gero azkeneko momentuan berak nola eraman behar izan du, ez dakit. Barruan ere nola sartu duen, nik uste berak ere ez dakiela, baina noski horrela pilota franko utzi eskero Aroni, Aronek sekulako bortizkeria egin ematen dio eta pasa. Bai, pasa. Pasa, bai. Bueno, tantua egiten duzunean eta gerturatzeko puntua ematen dizunean, gerora pasan edo sakean akatsa egiten baldin baduzu. Ez, bai, horre kontu kibida. Eta, bueno, azkenia eman gorrizien ikusi daue, hobeto dauzela eta pareja oso gogorra etxin daula. Gaila Interjaiko txapelketan Alcaraz hori jokatzen dabe. Bai. Bueno, ondo ezagutzen dute beraz eta segurtasuna ematen du horrek ere bai. Bai, bueno, askotan jokatu behin dago, Alcarrekin da, Alcarren kontra bai, da, bueno, hori da, garantziu zen, eruntzako konfiziantzako pelotari bat egutsi, ez da? Eskatu egin dio Antxonek, hori egin nahi zuelako, eta ara, Zalako utzein dauen. Utza, bai, eta utz batekin olako pilota partida polita amaitzea, pena pixkat ere ematen du, ez? Horre, zuk esaten zendian, burua... Nik usten dute horre... Eman da sekoala partida agian, ez? Bai, baina horrez, ja rematetako asmukin, ja buruan hain franko etorriako, eta nik usten dute, ja, pentsatu, bueno, hemen botakotza kostabo, ormabiko, barrura, ja, pentsetan botaten sartzen baino. Sartzen baino, ez? Eta aurrenekoa sartzea da, ez? Aurrenekoa beti sartzea, eta gero... Beno, pena bat izan da bai, horrelako akats batekin amaitzea, partida berotzen zijoan enean, beno oso tanto politak ikusi ditugu, batez ere bigarren parte honetan, ez? Esateko bigarren parte honetan, partida politia txukuna ikusi dugu. Bai, baina, bueno, ikusten dena, nausitasun Antxonek eta Jonek eukidegoela partido zuan, ez da? Zer guztiztan, ondo jokatzen, ondo konpanetza dute, eta gitxi erregalau. Pelota asko sartu eta gitxi erregalau. Eta hasik, bueno, merezitxe eroasi daue. Eta, bueno, urrengo baten hobetua juten dan, ez da? Hone beste leko bat jokungo die, fronto desberdine, atzelari desberdine jokatu Antxonek eta Ibai Jonek jokatuko dut. Eta, bueno, ikusiko dugu ja zelan moldatzen dien, ez da? Baina gaurko unien, nausi zen die horretxe. Bai, nik izango nuke, bai aurrean Antxon Aronekiko, eta bai atzean batez ere Jonek sekulako segurtasuna eman diola Antxoni aurrean, ez da? Beno patzen ikustera orain elkarrizketatuak zer esaten diguten, protagonista nagusiak beraiek baitira. Eskerrik asko. Segurako partida jokatu dezue eta nagusi izan zarete, bai zeteko lehenengo puntuan eta bai bigarren ere bai. Bai, ez, ni pentsatot bikote hona osatzu gule, bisok Alcarraz, bastante bide jokatugu.
Eta bai, gaur egun honek eukigu, frontoie be nik bestot eure paino gotu zautu gule, eta partido zerixoa jogatugu, txorradik ez dugu behin, eta ondo urteako. Felixek aipatzen zuen oso garrantzitsua dela erregalorik ez ematea, batez ere zetean 15 tantora partia motz egiten direlako batzuetan, zuek erregalorik emanez, eta zuk gainera Jon atzean segurtasuna eman diozu Antxoni, ez? Bai, hori da, ez? Zeterako formatuen klabe izaten da ez egitea erregalorik. Eta holan hasi lehenengo bastante tanto inguz jarraixen, eta lehenengo zetean hori eurekin dabez bastante regalo, eta guk hori bastante seguru jokatute, holan eta gu aurrera. Interjaiko txapeketan ere bikote moduan aritzen zarete, eta elkarrekin partida asko jokatutakoa zarete, elkarrik ondo ezagutzeak, bentaja puntu bat ematen du? Bai, ez, hombre, beti da hobie konfiantzia guzun pelotariat da jogatzie, ez dugu izango ez ezagune, baina, bueno, konfiantzak itzea guzun beste ateaz baino, eta bai, Interjain be alkarra ze tokabaku, eta oso gustora, ze Jonea segundo arreletena, oso ondo jogatzen dugu, eta, bueno, nipesto pareja oso honetxo gule. Demoraldia azteko, ezin modu behan, etxian, irabazia? Hori da, oso ondo hasitxe, Kineli irabazi, hau bai, eta hori da, oin zelan jarraitzen dugun. Pelotari hona da, eta ez da izango erretza, baina hori da, holan jarraitzen dugun urrengo be. Eta urtengo helburua? Bueno, helburuk beti danik eta horrenak ipini bidi, ez? Iake Interjain alkarra zabatzen, Interjai nik uste dute txapelketa oso politxala eta danon helburu dela, eta, bueno, realistak izan da nik uste dute aukera pepauko duzela, eta, bueno, helburu oso firme bat da. Eta erosistera ugari zirkuitu ebe, urrengo urtin Interjaire klasifiketako horregon bida, orduan, bueno, aldanik eta aurreren egoti bisetan, alba da, irabaziz. Bueno, izardia franko bota dezue eta orain segi gozatzera premioak antxe dituzu eta zain. Bale, eskerrik asko. Bai. Feliz, Antxonek esaten zigun Interjai txapelketa begizkota daukala. Interjai txapelketan aurreko demoraldiko 6 aurrelari honenak eta 6 atzelari honenak sailkatzen dira. Hor ikusiko du berak ere, pelotari honenen artean egoteak pizgarria dela eta hori begiz jota izatea, bueno, ambizio puntu bat ere badaukala erakusten du, ez? Bai, ez berak, nik uste dut danak, ez da? Eta, bueno, hori aurtengo Interjai, bizkate pinotze, sisterako txapelketai, beste estra bat, ez da? Ez da bakar sisterako txapelketi iroaztia, sino sartze zaia Interjai, sei honenak, eta hori iroaztea, zango txu, futbolian Champions Ligi iroazi, eta gero Champions hori iroaztia, hori garantitxu dara euruntzako bai. Eta oso gaina, fronto desberdinetan jogatzea, aurrekoan Barcelona o Kabania zen jogatu ben, eta gero Barcelona jogatu bidaue, eta Madria bai, eta joan bidaue, eta bueno, azkenin euruntzako, aleziente pizkadeuk, ez da? Ez sisterako txapelketi bakarrik, Interjaiaz beste estra bat ez da euruntzako, eta bueno, oso posida ikusteakue, eta oso goguokin jokatzen txapelketa dana. Aurtengo berritasunetako bat horixe da, ez? Interjai txapelketa da, eta baita emakumezkoen txapelketa ere, ez? Hori apaitu binda, nik usten dute neskena oso ondo da, ez da? Aurreko astean sekurako jaia edukizen duten hemen, ez da? Bai, hori da. Ikusten da, zan, tosela, ez da? Etorkizune badaula neskakin, lehoin arte ez da hone zesta puntan egondi banakak, baina hainbeste jente, hainbeste ume zesta punta jogatzen da neskak ez da, ez di egon, eta hori garrantzitsu da, ez da. Okerrezpan hau aurreko astean, edo orain dela bi aste, hemen markinan
egin zen egun osoko jai bat, emakumezkoen sisterarekin lotuta, eta 26 parte hartzaile izan ziren, eta horrek erakusten du, badagoela, atzetik badagoela, parte hartzeko prest dagoen jentea, ez da? Bai, da gauza garantzitsu gainabe, umia dira ondioik, ez da? 11, 12, 13 urte dauka, eta jarraitzen daue, hemendik pare bat, 3 bat urtera, horren mejoretzen jungo dira. Eta gero ikusiko da gainabe, maila bat emongo dagoela, ze gainabe ez da berdine, igual neskak eta mutien kontra, claro, ja de batera aiegeten danien, askotan lehena behitxezan pitxe duzu neskak edade berdineko, baina ja igual 13-14 urtekin neskak mutie indarraz bizi hartzen daue, eta ja beste maila bat urtetzen daue. Baina euren artien, ja jokatzen badaue, gazte-gaztetaten, ja neskapillo bat, nik usten dut, amendik aurra txapelketak eta amendik pare bat 3 bat urtera, kriston txapelketa jokatu daula neskak. Hori ikusteko kapaz geran eta seinale positiboa izango delako. Bien bitartean hemen, sariak beti izaten dira polita, eta azpitxapeldunei ere, oroigarri bat eman diete, bere medaiatxoa, eta saritxo bat ere bai, eta hemen ditugu gazte mailako txapeldunak, Aitzo Gaiate baitia eta Danele Mandiola, nagusi izan dira, ez? Eta... Atxitxe, berana, Tomas Oiogana. Ara. Hau da txino bengoa, eta beste gizasola. Oso pelotari, beran sasoian oso puntakoa pelotaria izendakoak. Hemen Markina aldeko, famatuak eta famatu izan nahi dutenak, ez? Pelota munduan, ez da? Hori da. Eta bigarren partidako protagonistak ere segituan izango ditugu, hortxe, pasiotxo polita egin diete, hemen herriko gazteak jarri dira, ez da? Eta euren xisterekin, eta xisterak gora, eta protagonistak, erditik, irudi polita da, hori ere bai, argazki batzuk eta talatzeko, ez da? Bai, hori beti, ez da? Eskontzan pelotari izaten da nian, eskontza urtetan dagoenean da, zera, epintxia pelotarizek zestakinean, kanpuan da, argazki ikusgarri izaten da, hori, ez da? Eta pelotariaren ere oso emozionantea, ez da? Bai, oso. Hemen gaurko azpitxapeldunak, Aron González de Matauko Gasteiztarra eta Benoat Mandangaran Baionarra, Biarritze klubekoa bera, Gasteizko klubekoa Aron, eta hementxe gaurko, ez dakit protagonista nagusiak esan edo irabazleak bintzat bai, nagusi izan direlako partidan zehar, eta beraiek ere gustora ibili direla ikusi delako, ez da? Bai. Zen dagoena antxonek, ez da, alkarraz askotan jokatu daue, eta gustora dauela jonekin jokatzen Ibarluzeaz. Así que, ikusi da, ez da. Interjai alkarrekin da, gaur bai, da orduan zarri jokatu da, hemen be alkarraz, da orduan zeutzen di, eta hori garantzitsu izaten da, pareja moduen, ez da. Hortxe, argazkia, irabazlearen oroigarria, eta irabazlearen irribarrea ere bai, gustora asko daude, eta dutxara nik uste benetak gustora joako direla baita biak. Eta, argazki generala aterako dute orain, suposatzen dugu, lau bikoteekin, bai irabazleak eta bai azpitxapeldun izan diren guztiekin, argazki orokorra eta guk, argazki orokor honekin gaurko transmisioa amaitutate emango dugu. Urrengoa, Feliz, ustailaren amaiera aldean uste dute izango dela, Berriozarren edo Elizondon bietako batean, eta gaurkoa plazerra izan da, eta espero dugu gozatzen jarraitzea eta gure ikusleak ere gozatzen jarraitzeko aukera izango dute urrengo partida horretan. Hori da, urrengun ikusiko gara, ez da, nik uste dut gaurkoa
amaitxu dala, ja, esan da somos bezala zera argazki atako daue, ja, jokatu dagoen parteatzaiek, gaurko parteatzaiek, eta, bueno, ja, hurrengo kumen, ikusiko dugu ja, ze pasatzen da. Ba, eskerrik asko guztioi eta gustuko baduzue, hurrengo arte? Bai, agur, hurrengo arte.